Gasteizen etxebizitza larrialdian gaudela esatea ez zaigu esageratua iruditzen, eta horretarako hiru datu esanguratsu esan daitezke, aipatu daitezke. Lehenik eta behin prezioa, alokairuaren prezioa maksimo historikoetan dago. Jaurlaritzaren arabera, 2022ko azken hiruhilekoan dagoeneko 750 eurotan dago batez bestekoa, eta idealista atariaren arabera abuztu honetan bertan gainditu da 11 euroen langa metro karratu eraikiarena. Beraz, maksimo historikoetan jarrita Gasteizko alokairua. Bigarren datu esanguratsua da Gasteizen dagoen eskaintza eta eskariaren arteko erlazio tensionatua. Idealista atariaren arabera, Gasteizek lideratzen du ranking hori estatu osoan. Eta badaramatza zenbait urte ranking hori lideratzen. Akaso ez da izango estatuko hiririk garestiena, Bilbo edo Donostia adibidez garestiagoak dira, baina hemen dagoen erlazioa eskaintza txikia eta eskaria handiaren artean, horrek eragiten du eskari erlatiboa oso altua izatea hirian. Eta hirugarren datu esanguratsua da Etxebiden baita ere eskatzaileen kopurua errekor historikoetan dagoela. Etxebiden oraintxe bertan Gasteizen badaude 9.500 gasteiztar eskatzen alokairu sozialeko etxebizitza bat, inoiz baino gehiago. Beraz, hiru datu horiek oso argi uzten digute politika sendoak hartu behar direla hirian, serio hartu behar dela, eta gure ustez ezin zaiola muzin egin etxebizitza legeek eskaintzen dizkiguten tresna berriei, bereziki, oraintxe bertan, Madrilen aprobatu berri den etxebizitza legeak EH Bilduren boto erabakigarriari buruz, erabakigarriari esker aprobatu den Madrilgo etxebizitza lege berriak eskaintzen dizkigun tresna berriak ere aplikatu behar direla, eta horretarako ekartzen dugu hain zuzen ere mozio hau, zeinetan eskatzen dugun Gasteizen area tensionatuak lehen bai lehen izendatuak izan daitezela. Horretarako, Madrilgo etxebizitza lege berriak 18. artikulua aplikatu dadila da eskatzen duguna. Artikuluaren hasieran esaten da etxebizitzan eskumena duen administrazioa dela hori egin dezakeena. Ez du zehazten erkidegoa ala udala den, uler daiteke biak direla, eta edonola ere zalantzaren bat baldin badago, esan behar da gure etxebizitza legeak, 2015koak, 10. artikuluan, oso argi uzten duela, udalak ere eskumena badutela horrelako lanak egiteko. Eta zehazkiago 10.3 artikuluan, esaten da, etxebizitzaren alorreko merkatua arautzeko kompetenteak direla udalak. Eta hori bete-betean sartzen da, zeregin honetan, area tensionatuen izendapenean. Beraz, Gasteizko udal gobernua badu eskumena, nahi badu, ekimen politikoa baldin badago, area tensionatuak bertatik izendatzeko. Ze baldintza bete behar dira area tensionatuak izendatzeko? Bueno, legeak esartzen ditu bi baldintza, eta nahikoa da bi horietatik bat betetzea. Alde batetik esaten du, herritarrek eremu jakin batean, batez beste, haien soldataren 130 baino bideratu behar izatea hipoteka ordaintzeko edo alokairua ordaintzeko, eta bestetik, badago beste baldintza bat, bi horietatik bakarra betetzearekin nahikoa da, bigarrena da, etxebizitzaren prezioaren igoera, bai alokairuarena edo salmentakoa, izatea, azken 5 urteetan IPC edo KPI-aren igoera baino 3 puntu portzentual handiagoa. Eta uste dugu Euskal Autonomia Erkidegoan betetzen dela gutxienez lehenengo puntua, ze Jaurlaritzak berak urte hasieran eman zuen datu bat etxebizitza behatokiaren txosten batean, non aztertzen zuen Euriborraren igoeraren ondorioak zeintzuk izaten ari diren, bertan esaten zen 2022an EAen herritarrek jada bideratzen ari direla haien soldataren 30,22 hipoteka ordaintzera. Beraz, susmoak badaude esateko Euskal Autonomia Erkidego osoa area tensionatua dela, eta beraz, Gasteiz ere area tensionatua izan daitekela hiri osoa. Dena den, eskatzen duguna mozio honetan, ez da zuzenean area tensionatu izendatzea, baizik eta 18. artikuluan datozen pausuak banan-banan bete daitezela.
Eskatzen dugu lehenik eta behin datuak biltzea, zertarako, logikoa den bezala juridikoki bermatzeko, juridikoki ondo babesteko, ondoren hartu beharreko izendapena. Bigarren eskaera egiten duguna da, eta danak daude 18. artikulu horretan, da jendaurreko prozesu bate irekitzea, esateko herritarrei eta azaltzeko ze area edo ze eremu, hiriko ze eremu izendatuko diren area tensionatu, zeintzuk ez diren izendatuko eta zergatik egingo den. Herritarrek ere jarri ahal izango dituzte haien alegazioak eta hirugarren pausua litzateke noski ja izendapena. Eta izendapen horren berri ematea MITMA ministerioari. Eta azkenik, eta oso garrantzitsua dena, udal gobernuak egin beharko luke area tensionatu hoietarako ekintza plan bat. Ekintza plan horretan zehaztuko lirateke hartu beharreko politika bereziak, jarri beharko litzaieke neurri hoiei egutegi bat, noski, eta ondoren baitare jarri beharko lirateke ze baldintzatan neurtuko lirateken neurri hoien ebaluazioa, ikusteko ea ondo doazen ala aldatu behar ote diren. Beraz, oso mozio argia ekarri dugu, uste dugu orain alderdi politikoak erretratatu beharko direla mozioaren aurrean, eta uste dugu hemen ikusiko dela ea Gasteizek etxebizitza politika propioak aurrera eraman dituen ala ez. Beste leku batzuetan jada area tensionatuak izendatzen ari dira, esate baterako Katalunian dagoeneko 140 udalerri izendatu dira, eta gure ustez oso tresna beharrezkoa da, lehen esan bezala, Gasteizen dagoen etxebizitza krisiari aurre egiteko. Area tensionatuen izendapenak noski ekarriko luke alokairuaren muga jartzeko aukera, hori 2025-etik aurrera izango zen, zeren eta Madrilgo etxebizitza legean 2024-ako jada 3%ko igoera tope bat esarri zaie alokairuei. Baten batek esan dezake hori gehiegi dela, baina esan behar zaio, pasaden urtean 2022an alokairua Gasteizen igozela 7%. Jaurlaritzaren beraren datuen arabera. Beraz, uste dugu, bai 2024ako esarrita dagoen topea oso interesgarria dela, eta handik aurrera esarri beharko litzateke beste muga bat oinarrituta area tensionatuen izendapenean. Baina horrez gain, area tensionatuen izendapenak ere badauzka beste neurri interesgarri batzuk. Esate baterako, jabe handiei derrigortzen zaie informazioa ematera, kasu honetan udalari, eta beraz horrela udalak jakingo luke benetan jabe handi horiek ze etxe bizitza dauzkaten utxik, hori noski izango litzateke neurri bereziak hartzeko hoien gainean. Beste motatako neurri interesgarri batzuk daude, esate baterako persona zaurgarriak kaleratzera doazenean prorroga batzuk, luzapen batzuk planteatzen dira area tensionatuetan, eta noski area tensionatuetan neurri ekonomiko bereziak har litezke, laguntzak, hobariak eta bestelakoak, bertan dauden desorekak eskaintza eta eskariaren artean orekatzen saiatzeko. Beraz esan bezala, orain ikusiko dugu ea beste talde politikoek zer dioten, eta guk argi daukagu Gasteizen etxe bizitzaren funtzio soziala bermatzeko hau dala tresna interesgarri bat, ez da bakarra, segurazki baitare eskaintzaren handitzean ere lan handia egin beharko da, baina bestalde uste dugu area tensionatuen izendapenak ere lagundu dezakela Gasteizen dagoen etxe bizitza krisiari erantzun bat emateko. Eta gure ustez etxe bizitza ez denez merkantzia edo negoziorako merkantzia huts bat, baizik eta eskubide bat, uste dugu aurrera pausoak eman behar direla, eta aurrera pausoak eman behar direla gure eskumenak erabilita eta etxe bizitza politika propio bat aurrera eramanez udaletik bertatik.